Hausgizarte zerbitzuak bazterkeria egoera edo arriskuan dauden pertsonak laguntzeko zerbitzu eta programa ezberdinak ditu martxan jarrita, bai udalekin eta bai foru aldundiekin hitzarmenak sinatuta. Gipuzkoako lurraldean ia eskualde guztietan dago zerbitzuren bat martxan eta Bizkaian batez ere Txorierri eta Mungialdeako eskualdeetan. Gipuzkoan bakarrik aldundirako bazterkeria egoeren baloraziorako laguntza zerbitzua kudeatzen dugu eta horrez gain bi gauerako arreta zentro kudeatzen ditugu eta aldundi mailako 4 zentro residentzial. Lurralde guztian banatuta laguntza dituzten 13 etxebizitza kudeatzen ditugu. Pertsonen gertuko edo hurbileko kontestura joeten bagera 3 eguneko zentro, gizarte eskuhartzerako zerbitzu bat eta azkenekoan martxan jarri dugun zerbitzua SEPAK zerbitzua da aldundiaren bidez, eskualde mailako arreta egiten du pertsonekin. Hau guztiaren helburua da pertsonak beraien bizi proiektua garatzeko bidelagun izatea eta ahalik eta bizi kalitate hoberena eduki dezaten.